antolatzen duen hitzaldiaren programaren jarraituz, honako hontan gaur aurkeztuko dugu Ecopolek sortu berri duen Amaiur EIS sistema. Sistema da Europako eta Euskal Erkidego Autonomoko industrien ingurumen inpaktua aztertzeko erabiltzen den sortu berri dute metodologia bat. Ecopol, dakizuenez, ikerketa talde bada, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde bat, gutxi gora bera, 50 ikerlari ari dira momentu honetan taldean, gainera disiplina desberdinetakoak. Hemen dekoago bi adibide, bat ingenieria eta beste ekonomilaria. Eta dago beste disiplina batzuk ere, ez? Saiatzen dira, beraien azterketa beratu dute ingurumenaren inguruan eta gizartea eta ingurumenaren loturaren inguruko ikerketak egiten dituzte. Beraien interesaz daukaren akademiko askotan universitatean egiten dena ez, ikerketa akademiko horre eratzen da, eta ez dauke inungo erainik ez beraien, saiatzen dira ikerketa akademikoa gizartearekin lotzen. Hau da, gizarteratzen eta gizartearekin konpartitzen beraiek aztertzen dituzten ikerketak, ez da hori epizka bat egin esan. Horretarako gonbidatu ditugu gaur Ecopoleko bi ikerlari, Gorka Bueno eta Kerretxano, biak Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dira eta Ecopoleko ikerketa taldeko kideak eta baita ere EGOA institutuko kideak. Ikerketa honetan ere esan behar da parte hartu duela hor, kosten da bezala inek esaziak, baina biok etorri dira taldearen izenean ez, baina ipatu behar da beste bat nek ere badagoela taldean, ez ikerketan dut. Gorka Bueno teknikaria da, ingenieria da eta doktorea ingenierian eta Bilboko Ingeniaritza Eskolako irakaslea da. Iker berriz, ekonomilaria, doktorea de ekonomian eta ekonomia aplikatu bateko saileko irakaslea da Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultatean Leioan. Dakizuenez, Herri Lurrak duela 8 urte sortutako elkarte bada, eta bueno, kolako horretan txikitzu bat egiten du bat behar desazuen ere zer den Lurrak, duela 8 urte sortu zen hainen pentzian, eta bat bada nola bai herriko baso eta lurren inguruko beste ikuspegi bat emateko sortu den erakunde bat, ez? Hau da, beste kudeak eta mota bat bultzatzeko, kontuan eduki dezagun basoak izan behar dutela bere funtzio ekologikoak, bere funtzio sozialak eta ekonomikoak eta ez bakarrik ekonomikoak ohiko den bezala. 3 esparru hauetan lan egiten du Herri Lurrak, bata da nolabait basoak eraldatzen. Hau da, ordezkatzen gaur gehienak hemen ekolitua ditugun mendi eta baso, herri basoak, nolabait hori bihurtzen beste motatako baso bat, baldintza hauek ero ezaugarri hau beteko dituztenak, ez? Bigarrena da sensibilizazio eremua eta horretara lan egiten da hemengo eskolakin, eta baita ere akordioa daukagu Leioako Unibertsitatearekin parte hartuz masterrarekin, bangu ikase batzuk ere hemen egiteko eskoletan da bere lau sensibilizazio lana, ez? Eta hirugarren funtzioa lurren egin behar izango litzateke nola bai formakuntza edo honako gauza batzu hitzaldien bidez, eta gaur hemen daukaguna hori da, ez? Horren parte da, hitzaldia. Bueno, bi hori Herri Lurren partetik, eskarrak ematen zuego tortzaren da gure gonbidapena hartzearen, ez? Aurkezpena egingo da 40 minutu, txogora bera, eta gero izango du parada bizkat hemen hitz egiteko honen inguruen, ez? Bueno, pekatuko zu zer dana, eta zerrik asko bide. Bale, mila esker Herri Lurrak elkarteari eta baita zeurieri, Luis, gonbidapena gaitik. Eta, bueno, hiruren izenean, bai Iñaki gaur etorri iztana, Gorka eta nire Kerretxano izenean, eskerrak. Bai, aukera gaitik, zuen ganatzeko, bueno, apur bat hemen daukagun artefakto nolabait esatearren, bale? Bueno, lehenik eta behin apur bat Amaiur EIS zer dan, nondik hasten garen eta apur bat zintzu diren gure oinarriak, bale? Eta gero aurkezpena 3 pauso ezberdinetan pentsatu dugu. Dala apur bat guk jarraitu dugun prozesua kronologikoki eta proiektuak nola aurrera egin duen. Lehenengo pausu batean
EPRTR, bai, alako hitz horrekin ezagutzen den datu base baten ingurukoak emango dizkizuegu. Bigarren unean, beste aurrera pausu bat pentsatu genduen, neurketa horretan nolabaiteko aldaketarik egin behar zela, eta adierazle sintetiko baten aurkezpena, alako izenarekin, Wenfi izen horrekin, bale? Eta gero beste hirugarren pausu batean, EPRTR datu baseak hartzen ez dituen datuen inguruko, beste datu batzuen bilketa, beste datu base baten bitartez. Eta azkenengo pausu horretan, isurketa difusuak deritzatenak. Edo nola ebe, Luisek aipatu den moduan, proiektu honek duen helburu, edo hasi ginen, industria handiek burutzen dituzten isurketen neurketa eta horiek sortzen dituzten inpaktuen inguruko monitorizazioa. Hor, datu handana dago, datu base publikoak dira, libreak, baina milioika datu biltzen direnak, eta, gorkaren ekimenez, pentsatu genuen, horri buelta bat ematea. Horretarako baina informatika behar da, eta Iñaki Sasia informatikaria da, eta nolabait esaterren, hainbesteko datuen kudeaketarako informatika lagundugu. Oinarri apur bat hor egon zen, eta gorka eta biok ekonomia ekologikoan, eta unibertsitateko ingurumen aztarnaren kalkuluan, eta gorkak ere Euskal Y-koak dituen ingurumen inpaktuen kalkuluan, nolabaiteko esango dugu eskarmentua izan da, hori izan zen apur bat abia puntua proiektu honekin hasteko. Alderdi informatikoa behar zen, eta horrezaitik Iñaki Sasia bildu genuen edo. Iñaki Sasiak bere master amaierako lana gurekin egin zuen, lehen Luisek aipatu duen Egoako masterretariko batean, eta Gorka eta biok izan ginen bere zuzendari. Hau hasten da 2022ko irailean, eta nolabait esaterren, eta aipatu duen moduan, ingurumen inpaktuak kalkulatzen diren metodologien aplikazio praktiko bat izango litzateke. Badago metodo bat LCA deritzona inglesez, bizitza zikloaren analizia deritzona, eta nolabait esaterren, industriak isurtzen dituen, eta erregistratuta dauden isurtzaile guztien horien datuak hartuta, LCA metodologiak aplikatuta, ingurumenean horrek dituen inpaktuen neurketa eta monitorizazioa izan zen gure lehenengo jopuntua edo abiapuntua. Horraz izan, Iñakiren doktore tesi proiektua. Hori apur bat, nola hasi garen eta nondik atozen. Hori baina uztartuta dago, nolabait esatarren, eta apur bat Luisek ere aipatu duen horrekin, badaukagu nolabaiteko, edo uste dugu unibertsitatetik ere, halako transferentzia bokazio bat, eta egiten dugun lana gizartearetzaren helburuarekin zenbaitetan egiten dugula, ez soilik eskolak egin eta ikerketak eta halako artikuluak idatzi, eta baizik eta transferentzia lana deritzona alegia, gizarteari nolabaiteko ezagutza luzatzea. Hori uztartu egiten da kasu honetan, Aruseko hitzarmenarekin, 80ko hamarkadako amaierakoa eta 2000ko hasieran indarrean sartu dena, zer ikusia duena, nolabait esatearren, batzuk esaten dute ingurumenaren demokratizazioa edo horren inguruko informazioa gizarteari luzatzearena. 3 ardatz ditu hitzarmen horrek, ingurumen informaziorako sarbidea, jendarteak, gizarteak, jendeak, horretarako aukera izan dezan. Bigarrena, ingurumen erabakiak hartzea parte hartze publikoan, eta nik uste dut, halako elkarte batek interes auki dezakela horretan, ez soilik halako elkarte baizik eta gehiagorik ere. Eta hirugarrena, ingurumen gaietan justizerako sarbide izango litzateke. Beraz, uste dugu ere bat egiten dugula, eta ekimen honek, edo proiektu honek, bat egiten duela aipatutarako hiru horiekin. Amalu Raizek horrekin bat egiten duela. Bueno,
gutxika zinen, eta ben ezkerretan daukazuena web orrialdea da, zerako web orrialdea, hortxe daukazue, amalur-erdikoaiz.eus, eta bertan klikatzen balin baukazue, informazio hori aurkituko duzue. Hasierako ekarpen bat izan zen, alegia, guk egiten genituen kalkulo horiek gizarteratzeko modu oso erraza eta merkea web orrialde bat izatea da, nolabait esatearen, eta sarbide librekoa edo nor sar dadin. Hori baina, edo horri nolabaiteko bekuntzak egin dizkiogu azken aldian, eta nolabaiteko orain web orrialde txurosago eta potenteago baten ataritan gaude. Eskuman daukazuena izango litzateke frogatan dagoen bertsioa. Laster izango dugu eskuragarri, eta edo nola ere webgunea berdina izango da, 3 hizkuntzetan aterako dugu, eta gaur adieraziko ditugun zenbait datu eskuragarri izango dituzue behintzat. Hemen aurkeztu dituen batzuk eta askoz ere gehiago. Eta bertzan agertzen da. Momentuz eta testeatzeko duguna hausia izango litzateke, gero Gorkak adieraziko duen moduan. Baina eraikitze prozesuan daukagu. Esan bezala, lehenengo pausua eta martxan hasi ginenean, EPRTR datu base hori publikoa dana, 2007tik datuak dauzkana. EPRTR akronimoak bertan agertzen da Europako kutsatzaileen isuri eta transferentzien erregistroa deritzo inglesez. Alegia, nolabait esaterren, enpresa handiek, enpresa handiek, erreportatu egin behar dituzten isurketen erregistro bat da. Soilik maila jakin batera isurtzen dituztenean enpresek, askotariko kutsatzaileak hoien erregistroa egin behar dute eta datu base horretan gordeta geratzen dira. Alegia, ez da Europako industria guztia sartzen bertan, baina industriaren parte garrantzitsu bat. Europar Batasuneko datu basea da, eta airera, uretara edo lurzorura isurtzen diren kutsatzaileen bilduma handi bat jasotzen da bertan. Milioika datu. Urterokoak badira, eta datuak 2007tik aurrerantzean eta gaur egunen arte, 2023 arte uste dut, azkena, edo 22 arte, 22 arte, azkenak. Beraz, hor informazio baliotsua dago alde batetik kutsatzaileak berak zeintzu diren, eta zein neurritan isurtzen diren, industria alorreko zein jardueretara dedikatzen diren enpresa horiek, baita ere non kokatuta daude kokapen geografikoa Europako herrialde orotan, baina kokapen geografikoa edukiko genuke. Eta bertan biltzen diren kutsatzaileak 90 bat inguru kutsatzaile dira.